Kaixo, egunon, eta ongi etorri zientzia eta teknologia asteko 6. edizio honetara. Gaurkoan, Xabi Navarro gonbidatu dugu, ez izenez Jota. Bera, irundarra da, baina Amoroton bizi da. Eta 1980 urtean hasi zen elektronika eta soinuaren inguruan ikasten eta ikertzen era guztiz autodidakta baten. Orduan, ez baitzegoen arlo horretako inolako ikasketari. 12 urte beranduago bere lehen grabazio estudioa ireki zuen Tolosan. Eta beste 12 urte beranduago Amoroton, ze izen daukan beste estudioa? Musikorta. Musikorta deritzen estudioa. Batzuk hemen ezagutzen dute. Aha. Bera, soinuaren eta teknikari bezala hainbat esparrutan lan egin du. Lan egin du irratian, zuzenekoak sonorizatzen, grabazio estudioan, eta baita bikoizketa lanean ere. Baina gaur egun batez ere zuzenekoetan eta estudioko grabazioetan aritzen da. Bere gaurko hitzaldiaren izenburua, soinua haizeak eraman ez dezan. Eskerrik asko, Xabi, zurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, tituloa ikusi duzue, soinua haizeak eraman ez dezan. Zuek ohituta zaudete ja, beti mobileekin, musika entzuten, dena dago hor grabatuta, zuek nahi duzuen momentuan entzun dezakezue nahi duzuen kantua, eta munduko kantu guztia dezuzue, ja mobilean, edozein momentuan entzuteko, baina hori gauza nolabait ere berria da. Zeren, orain dala, 150 urte hori ezin zan egin. 150 urte egin zan lehenengo grabazioa, gero entzungo dugu, historian egin dan lehenengo grabazioa. Karo, zientifikoak sasoi hartan beti ibiltzen ziren, nahi zuten soinu hori harrapatu, gordetzeko. Zue pentsatu, zuen aitona amonaen sasoi horretan, musika entzun nahi zuenak, egin behar zuen, mendira jun, erromeri batera, han eotezan txistulari bat, edo soinu jole bat, edo alboka jole bat, edo kasu batzutan Euskal Herrian gitar jole bat ere eotezien, eta hitzen zuten mendira jun, albaketa jarri, eta mendira jun musika entzuteko. Ez zeon, esan existizen grabazio horik. Horren beti egon da gizakian nahi bat hori soinua harrapatzeko. Nola harrapatzen zen? Bueno, bida, hemen 1857an Leon Scott izeneko frantziar batek asmatu zuen aparatu hau, hori ikusten den aparatu hori, bera zan imprenta bat egiten zuen lana, bere liburuak inprimatzen zituen. Eta bere kezka, sasoi hartan kezka bazeon soinua nola harrapatu, nola gorde, eta berak pentsatzen zuen soinua altzala imprimatu liburu baten moduan. Eta horren berak manitas bari izango zen, eta asmatu zuen aparatu hau, aparatu honen bitartez lortu zuen soinua imprimatzea, literalki imprimatzea. Ze gertatzen da, bere aparatu hori imprimatzen zuen, hau da, gordetzen zuen soinua, baino ezin zuen erreproduzitu. Bakarrik galtzan ikusi, mikroskopio baten bitartez, ikusi altzan, ondaketa hori dena, baino ezin zen erreproduzitu. Handik urte askotara lortu zen soinu hori, berak grabatutako soinu hori erreproduzitzea, eta, bueno, oso kalidade txarrekoa da, baina da, historian egin den lehenengo grabazioa. Lortzen dugun hemen hau jartzea. A ber. Politia, ez da? Bueno, ia ez da ezer ulertzen, baina hori da historian inoiz egin den lehenengo grabazioa. Aparatu honekin, 1857an. Orduan, sasoi hartan, zientzia munduan jendea borrokan zebilen, gauzak patentatzeko eta ikusiko duzuen moduan, urrengo aparatua fonografoa izan zen, urte batzuk beranduago, 20 urte beranduago, eta Thomas Alva Edison, igual izena ezagun egingo zaizue, ze persona hori ere beste invento batu zituen, Thomas Alva Edisonek 1000
mila lizentzia baino gehiago lortu zituen, 1000 patentea baino gehiago, eta beste gauzen artean asmatu zuen fonografoa. Hau zen, aparatu bat, bozina hori, ikusten zuen bozina hori, egiten zuen mikrofono lana eta baita altaboz lana. Eta hor azpian ikusten den gauza naranja hori zen rollo bat, rollo horretan buelta ematen zuen rollo bat, eta argizaria zeuken bueltak emanda. Orduan, bozina horren aurrean hitz egiten zana, edo musika jotzen bazenun, membrana baten bitartez eta orratz baten bitartez, argizari horretan grabatuta uzten zuen seinale bat, onda bat, eta gero modu berdinean reproduzitzen zuen baita ere altaboz horretatik. Mikrofonoa eta altaboza aldi berean. Kalidade eskasekoa zen, baina sasoi hartan imaginatu ze revoluzioa, ezta? Eukitzea olako aparatu bat. Bueno, esan behar da, hau fonoautografoa nola ezin zuen erreproduzitu, hau gelditu zen kajoi batetan sartuta, eta Leon Scott honek bizi behar izan zuen, ez zuen dirurik atera bere patente horrekin, eta bizi behar izan zuen imprentak ematen zion diruarekin. Baina, 20 urte beranduago, Alba Edison honekin forratuko zen. Ze, karo, imaginatu, lehenengo aparatue grabatu alduena, ezta? Honen, hemen argazki honetan adibidez, erakusten du, argazkia 1924koa da, baina hemen ikusi ditezke sasoi hartan nola egite ziren grabazioak. Ikusten zuen tutu bat, pertsona horren kantatzen dauen pertsona horren aurrean, bera jartzen zen lehen planoan, bere ahotsa ondo hartzeko, eta atzean musika banda bat jotzen, eta dena grabatzezun holako fonografo batetan. Bale. Hemen dago, 87an asmatutako gramofonoa. Hau daia, gero viniloak izango ziren. Zuek, nik uste, igual erabili ez duzu erabili, baina ezagutzen duzue viniloak, zer dan, diskoak, ez da, borobili hauek. Multa ematu dutenak, zuen etxeetan, denon etxeetan ez da dengo, baina baten etxeetan egongo da. Oraindik ere bitzen dira, egon dira urte asko ez zirela erabiltzen, ia ez zirela erabiltzen, baina orain berriz ere indartzen ari dira, kalidade oso ona daukatelako, eta hola. Hau ez dira viniloak, hau ez dira, aparatu bat, horre ikusten den, hemen eskerraldeko aparatua hemen daukuzue bat, astu zait diskoa ekartzea, baina nahi nuen zuen erakutsi nola funtzionatzen duen. Baina zingo dugu. Eta bestea da, gramofono, kalidade hobeagokoa, eta horrela. Hauek hemen ezin da grabatu, baina alda reproduzitu. Hortarako diskoa erosi inbertzan, eta reproduzitu zitekeen aparatu horretan. Hau zertarako, hau etxeetan jendea eukitzen zuen, batez ere dirudun etxeetan, ze katxarro bat erostea ezan edo zeinek egin zuen gauza bat, ezta? Baina etxe batzuetan egote zan, eta ni badaukat ikusita argazki bat, olako gramofono bat, hemen eskerrean dagoen olako bat, erromeri batetan, norbait erromeri irajun, eta bere gramofonoa egin jun, disko batzuk, eta han entzuten zuten, musika, zeukatena. Esan behar da, 1900 inguruan, grabatu zirela, adibidez, lehenengo trikdixa diskoak, olako aparatuentzako. Nik etxen badauzke batzuk, eta esan bezala, astu zaite ekartzea, eta gaur momentuz, ez du entzungo. Telegrafonoa, hau ez da oso aparatu arrunta, baina ekarri nahi izan dudet, iruditara, zeren eta lehen grabazio magnetikoa egiten zuen aparatua. Hor, metalesko xafla baten, metalesko ari baten markatu egiten zen grabazioa, eta da modu magnetikoaren bitartez. Gero, honen atzetik, etorriko ziren, ari baten grabatu beharren zintan grabatzea. Hor daukagu katxarro bi zintan grabatzen dutenak, magnetofoi bat eta kaset bat, itzaldiaren ondoren gelditzen zaretenok, ikusiko dituzue horiek martxan eta entzungo ditugu. Grabazio magnetikoa egiten. Hau izan zen lehenengoan, 1900ean. Bale, mikrofonoak ere, ekarri nahi nituen iruditara, eta hemen dakuzuen mikrofono zahar batzuk ere,
Zeren eta mikrofonorik gabe, ez dago grabaziorik. Orduan, hau die lehenengo mikrofonoak. Hor ikusten duzue, Alexander Graham Bellek telefonoa asmatu zuena urte bereko argazki bat. Mikrofono bat, kalitate eskasegoa jatzen duen moduan, baino mikrofonoa zan. Eta erabili zuen hau lehenengo telefonoan erabiltzeko. Eta hor ikusten duzuen beste hirurak, ikatz mikrofonoa dira, mikrofonoaren kapsulan ikatz grano txiki batzu dauzke, eta mugimendu horrekin, bihurtzen du seinal akustiko bat, bihurtzen du seinal elektriko bat. Ikusten duzue hiru daudela, eta patentea benetan lortu zuena izan zen berriz ere Thomas Alva Edison, baino beste biak lehenagotik ere asmatua zuten aparatua. Sasoi hartan ibiltzen ziren borroka latzetan patentea lortzeko eta kriston kompetentzia zegoen, eta azkenean Emil Berliner, hori erdian dagoena, hori esan zen lehenengoa asmatu zuena, baina patenterik gabe gelditu zen, legeak hala eman zion, Thomas Alva Edisonei, eta euskalo ze kontuengatik, baina hola izan zen. Esan behar dut baita ere, ikatz mikrofonoak aspaldi asmatu ziren, orain dela, 51 urtera arte, etxeko telefono guztietan, telefono horiek kable edunak, etxeko telefono ia guztietan, barruan zeuken mikrofona zan ikatzezko mikrofonoa. Hau da, guk erabili dugu, nire generaziokoak erabili izan ditugu olakoak, zuek ja ez, zuek ja, dakuzue beste motatako mikrofonak, mobilean. Bueno, hemen ikusten da, lehen ikusi dugu, grabazioa nola izan bozina hoitako batekin, eta hau da ja, grabazio magnetikoa egiteko mikrofono bat ikusten da hor, hanka horretan, eta mikrofono bakar batekin egiten zen banda oso baten grabazioa. Adibidez, lehen 1940eko hamarkada horretan, disko gehienak grabatzen ziren mikrofono bakar batetik. Batetik, jartzen zen, mikrofonoak hartzen zuen soinua bi aldetatik, aurretik eta atzetik. Orduan, adibidez, mikrofono hauek aurretik eta atzetik hartzen dute. Eta, orduan, alde batean jartzen zen kantaria, eta beste aldean orkestra. Kasu batzutan, izan ziren, 150 musikari, oso musikari honak, eta seinale bat emanda, dadaian agazte ziren grabatzen, eta ondo ateratzen mazan, ondo, eta bestela erreplikatu berzan. Ez zeon tramparik, orain bezala, orain dena trampa da, baina osasoetan ez zeon tramparik, eta musikoak oso ona ziren, eta horrela zite ziren grabazioak. Bueno, lehen ikusi dugu atzeago aparatu bat, telegrafonoa, ari batekin grabatzen zuena, eta gero, etorri zen hauek, alambrezko grabagailuak. 1933an lehenengoa, hor eskerrekoa da 1933koa, eta alambre fin baten grabatzen du seinala, bale? Oso nahiko kalidade txarrekoa zen, baino baita ere modu domestikoan atera zen lehenengo aparatua izan zen, ezta? Etxean grabatzeko eta bulegoetan erabiltzen zen abotsa grabatzeko eta loko gauzak egiteko. Ez dut ekarri gaur, leku falta genuelako, baina etxean badukanik olako pare bat, eta gaur egun ez dira inun erabiltzen. Baina hauek bai, hauek dira bobinako grabadoreak. Grabazio magnetikoa, ikusten zuen urtea da 1935koa, aparatu hau, konkretamente, 1935koa. Hauek oraindik grabatzen dira zenbait grabazio estudiotan, masterra bialtzeko fabrikara, eta oso kalidade honekoa dira, soinu berezia dute, eta kenduta daude batez ere gutxi erabiltzen dira, zeren eta hauek oso astuna dira, mantenimendu handia behar dute, eta oso gauza pixkat atzeratua, ez da oso gauza modernoago daude, gaur egun ordenade sistem batekin eta mikrofonoa jarrita, grabatu daiteke diska bat oso-osorik. Beraz, hauek pixkat aparte utzita daude. Eta 73. urtera, pasatzen gara, 73. Ni jaio nintzen urtean. 73an azaldu zen kaseta. Eta kaseta zen zinta bat, grabazio magnetikoa egiten zuena, baina kaset formato txiki batetan,
kamaratik aterako naiz momentu baten. Bueno, kaseta, igual etxean baduzue, holakorik. Hau da, kaseta bat, hemen dauke bobina bat, zinta bat barruan, buelta ematen duna, hau pasatzen da kabezal magnetiko baten aurretik, eta horrek reproduzitzen du. Eta honen gauzairik importantena zan, ja etxean jendeak altzuela grabatu. Orduan, zuen etxen, seguro nago, ganbaran, kasetaren batetan, egongo da zuen aitonaren grabazioaren bat. Aitona amonaren grabazio zarren bat, gabonetan kantatzen, eta holako gauzak. Hori gorde, ze egunen baten, politia izango da, lehengo soinu zar horiek berreskuratzea. Galdetu gurasoei, ia etxean badagoen holakorik. Goran ikusten dira kasete pare bat, eta behian ikusten dira Walkmanak. Walkmanak, 80ko hamarkadan oso modan egon ziren, zezan modu bat, zuek guain mobilean eramatzen musika dakozuen moduan, zan modu bakarra, sasoi hartan, eramateko musika kalera zure boltsilloan. Eta hori, jartzen ziren hemen, eta jendea jute zan, aurikular batzu entxufauta horra, eta kaletik jute zan, Walkmanakin, bere musika erreproduzitzen. Bueno, eta hau da, ja, platoa, tokadiskosa edo nahi duzuen moduan. Etxeetan, oraindik norbaitek badaukazue, egongo da, norbaiten etxean. Norbaitek badauka etxean platorik bere gurasoak edo? Ez, inorez? Bueno, oraindik erabiltzen dira, oso kalidade honekoa dira, eta hori ikusten duzue argazki batzuk, modelo bat 1960koa, 70koa, 80koa, eta ja 2000 garren urtetik aurrera hasi zen uzten, mundu digitala azaldu zanean, erreztasunagatik eta beste arrazoi batzuengatik, arrazoi komertzialak ere, tarteko, baztertuta gelditu zen, eta orain berriz ere bueltatzen ari da. Soinu analogikora bueltatzen ari da polik jendea, kalidade hobeagoa daukelako, hau oso diskutiblea da, eta jende askok esango du ezetz, baina bueno, kalidade hobeagoa edo berotasun pixkada daik, soinu epelagoa da, ezta? Bueno, hauek dira, bobinatako grabadorak, lehen ikusi dugu bobinatako grabagailu bat, hemen atzean, hau, honek grabazio magnetikoa da, hemen grabatzen du bakarrik pista baten, eta hauek dira ja multipistak. Multipistak dira, pista bat baino gehiagon grabatzen dutenak. Ezta? Hor dituzue, eskerreko biak dira, bi pistatan grabatzen dutenak, eta hemengoa, eskumakoa, da 16 pistan grabatzen du. Zer esan nahi du pistak? Horrek esan nahi du, guk grabatu dezakegu alde batetik, pista baten, adibidez, bonboa, beste pista batetan grabatzen dugu bateriaren kaja, beste pista batetan grabatzen du timbal bat, beste baten beste timbala, beste baten jartzen dugu mikrofono bat bateriaren gainean eta grabatzen du ambiente orokorra, beste pista baten grabatu like bajua, gitarra akustikoa, gitarra elektrikoa, beste pista baten abotsa, eta gero, pista guztiak soinu mahai batetan nahastu egiten dira, eta atzeratzen da seinale estereo bat fabrikara dijoana, eta hor edo internetera igotzen dana, eta hori da zuek entzuten duzuena. Mobilera entzuten duzuen seinale guztiak dira estereo bat, hau da, estereo da, bi pista diferentzia dutenak bata besten artean. Ez da gauza berdina entzuten, eskerretik edo eskubitik. Hori da estereoa. Eta hor, multipista batetik egiten dira, 16 pista grabatu, seinale aparatu honen kasuan, 16 pista grabatzen dira, eta gero hori dena soinu mahai batetan nahastu egiten da, eta ateratzen da nahasketa bat bi pistatan. Hori da, zuek entzuten duzuena. Bale? Hemen dago beste multipistaz bat, eta hau da, 24 pistatakoa. Estudio batzuk, holako grabagailuak badaukate oraindik, eta hasi dira berriz ere grabatzen. Esan bezala, egon dira, igual 20 urte baztertuta, baino gaur egun berriz ere berreskuratu dira, eta berriz, daude hor lanean. Eta hau da, gaur egun
munduko estudio gehienetan grabatzeko modua. Ja da software bat ordenadorean jartzen dana, zu behar dituzu modu berdinean mikrofonoak eta beste aparatu batzuk sartzeko seinale akustiko bat bihurtzeko elektrikoa, eta behin seinala elektrikoa daren, ja sartzen da gure ordenadorean. Modu digitalean sartzen da, eta sekuentziadoreak deitzen dira programa guzti hauek. Sekuentziadoretan pista guztia dituzu, eta hori egiten duzu nasketa bat, eta hori ateratzen da estereo bat, gero zuek entzuteko streaming bidez, edo formato fisiko batetan, izan CD bat, edo izan viniloa, edo olakoak. Sekuentziadore asko daude, hau da nik erabiltzen dudana Cubase, baina bada baita Pro Tools, igual ezagun egiten zaizue batzuei, Pro Tools oso aparatu profesionala da, hori bai, FL Studio, bueno, olako piloa daude, Logic, Audacity. Hau da jarri nahi izan dudet, ez da hain profesionala, estudioetan ez dara ibiltzen, baino, bentajoa dauke, grabazio multipista egin daiteke hemen, eta gainera debaldekoa da. Hau da oso interesgarria zuentzako, nahi duzue, zuen etxeko ordenadorea instalatu, eta jun ikasten, nola egiten dira grabazioak, eta horrela. Nola? BandLab, bai. Ez dut ezagutzen. Ezagutzen nun, hau, Audacity, baino. Osea, zuek ikasle hauekin erabiltzen duzue programa hori. Eta multipista da, edo bakarrik bi pista grabatzen ditu. Multipista. Eta segurazki gehiago egongo dira, holako programa. Gaur egun, softwarea a la orden del día dago. Bueno, gutxi gora bera, ez dakit piztueten interes pixka bat, grabazioaren inguruan, baina baldin baduzue galderarik edo, norbaitek baldin baduke galderarik edo, bueno, postu naiz, asko postu naiz zuek hemen entzutea, eta, bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Xabi, eta txalo zaparrada bat. Eskerrik asko.